Arratsaldeon eta urte berri on dizuela pilotazaleok, Sopuertako udal pilotalekutik urteroko hitzordua izaten du. Ados pilotak egu berri inguru hauetan hemen Sopuertan eta urten ere Binakako txapelketa hasi berriarekin hemen gara. Binakako maila nagusiko txapelketaren 3. eta 4. jardunaldietako partidekin hain zuzen ere. Lehen da bizikoan, oraindik lehian sartu gabeko bikoteetako bat izango dugu ikusteko parada. Marta Gomez Portugaletearrak eta Naro Agirre Zestoarrak osatua, eta bigarrenean berriz orain arte sartutako bi bikoteren arteko lehia izango da, eta Martzaren eta Naroaren bikote aurkaria ere iragan igandean sartu zen Tafaian lehian, beraz lau bikoteetatik 3 lehian sartuak dira dagoeneko, eta laugarrenak hemendik minutu gutxi barru egin beharko du hori Maite Ruiz de Larramendiren eta Olatz Ruiz de Larramendiren aurka. Ruiz de Larramendi izeko lobak izango ditugu, bigarren aldiz txapelketa honetan batera bikotea osatzen. Iragan igandean Tafaian maila txuguna eman zuten, baina irabazterik ez zuten izan, Maili Barrokalen eta Alejandra Perezen kontra. Maiteri behar bada aurrelariari egokitzen zaizkion ezaugarrien inguruan jerak aipatu zuenaren bidetik behar bada sumatu zitzaizkion zenbait gabezia, baina hemendik aurrera martxoa oraindik urruti dugu. Urtarrilaren bigarrena besterik ez baitugu gaur, eta denborarekin eta partiden joanarekin hartuko ditu horiek guztiak, eta aurrean izango dugu maila polita emateko moduan zalantzari gabe ulateko atzelari veteranoa txapelketa honetan, aurrelari lanetan ikusiko duguna. Hortxe dira Marta, Naroa, Maite eta Olatz erdian Bizkaiko Pilota Federazioko egoitz Artolatxipi epaile jauna dutela. Txapa gorri koloreko irten da dirudienez, eta beraz iazko promozio mailako finalistetako batek izango du gaurko Sopuertako jaialdiari hasiera emateko ardura. Marta Gomez bizkaitarrak. Olatz Ruiz de Larramendiren eskuetan da pilota. Laster pasako dio Martari sakea ateratzera abiatuta din. Haupa Marta esan dio Naroak lagunari sakera etorri aurretik. Traka behar bezala egokitu, pasa dio pilota Olatzek Martari, eta badator laukoteko eta dos pilotako bizkaitar bakarra sake ateratzera. Hasi da partida Martaren sakearekin luze-luze, bost eta erdibideak sartuko da Olatz azken unean zertxo baita aurrera etorrita. Maite sartuko da, bitik luze-luze atzera. Naroari espero baino laburxiago geratu zaio pilota, moldatu da alere. Eramateko Martak lagunduko dio atzelari Zestoarrari orain, gaizto bildu ezkerparetaren ingurura, ezkerrez Maite galtxatu, eta gero Naroak luze bitarditik 3 terdi laura astindu. Olatzek ekarri eta beste zafraldi bat lautik 3 eta 4 den ingurura. Zertxo bait laburrago Naroak luze-luze, gero Olatzek ezkerparetan barrena, eta gero pilotaka da arro hori goiko koltsoiraino joan zaio. Naroa Agirreri, bat eta huts, lehen da biziko tantoa. Ruiz de Larramenditarrek izteko ilobek lortu dute. Pilot aldatu dute Nafarrek. Ezagutarazi diete aurkariei. Naroak Martari pasa, Martak berriz ere Naroari, eta Naroak Maiteri emango dio orain eulatekoak bere gaurko lehen sakea atera ahal izateko. Atera du luze-luze jarri, gainera lauterdi ingurura aurrera etorri da Naroa pilota luze-luze jartzeko. Lauterditik lauterdira aztertutako pilota edarki atera du ezkerparetatik Olatzek. Naroak jaitsi, eskuinez korpuzera zetorkiona edarki ekarri du Maitek. Martak zabaldu, makurtuta ezkerrera bildu. Maitek oraingoan aire sartu da, barruan izan ziteken pilota, baina gehiagitxo harrotu behartzena baino gehiago momenturaz, eta kanpora joan zaio pilota Maiteri.
errepikapenak erakutsiko digun moduan horxe duzue. Maiteren lehen da biziko akatsa, etzen aukera txarra gantxoz sartzekoa, baina ogitasun handiagoa eskatzen zuen jokaldiak. Baldin eta kantxaren mugen barrenean izango bazen. Bana markagailuan, atera du Martak bere gaurko bigarren sakea. Aurrean jokaldi egin nahi izan du pilota moztuta, baina Maitek ongi eutsi dio eta pilota atzean jarri du. Oraintxe Olatzek egin duen legez. Seitik eraman Aroagirrek, imintzio ona Maiterena, Olatzek ederto baliatua. Eita sartuko da. Txokoan bertan utzi du, baina zertxo bait gaiztotu zaio Martari. Eta ezin izan du tantorik egin. Bizkaitarrak. 2-1. Lehen tantoa jokatu duten pilota ura bera kantxaratzea erabaki dute Maitek eta Olatzek, eta dator sake ateratzera. Veteranoa, Eulateko veteranoa. Zabalera naita, denok ez ustean harrapatzeko, erantzuna ere ez da zenbatzeko modukoa izan. Hirugarrena beraz. Ruiz de Larramenditarrentzat, 3-1 markagailuan. Maite dator berriz ere sakera. Erdi-erdikoa, bostetik eraman Naroak. Agirerik kendu ezin ez du gozatu airea. Atzera Martak, Sotamanoz eutsi nahi. Olatzek Sotamanoz baino boleaz, sartu da. Gorputzera etorri baitzaio, Maitek gozatuko deko pilotaren ostekoa Olatz Ilobari, baina ezin izan dio ganora zeutsi. Martak jotako pilotaka da luzeari 2-3 beraz. Pikote Bizkaitar Gipuzkoarrak lortu du bere bigarren tantoa. Atera du sakea, airez lagundu dio pilota txar bat. Kendu guran izteko Ilobari, eta orain jo du Zabalaldera etorri eta pilota atzean jartzeko. Maite sartuko da bitarditik, atzera. Ez du ezer jakin nahi Marta Gomezen gainean. Arrisku handiko pilotaria baita, iaz erakutsi zuen hori, eta aurten ere maitza onak lortu ditu. Jokatu dituen gainerako txapelketetan ere. Adosen lehen aldia du Portugaletearrak maila nagusian. Baina ederto baino beto merezia du pilotaririk onentsuekin aritzeko saria. Oraingoan Maitek ederki mugiarazi ditu aurkari biak kantxako alde batetik bestera, eta gero bitardian jokaldi egiteko aukera izan duenean ederki baliatu du pilota txaparen gainean moztuta jartzeko. Errepikapenean ikusi ahal izan duzuen moduan. Beste pilota bat kantxaratu dute Mujikak eta Ruiz de Larramendik, eta okerrez banaiz berria da la nueva esan baitie Maitek arerioei sake ateratzera etorri aurretik. Sake bueltan aukera izango du sartzeko, goxa utzi nahi izan du txokoan, baina pilota jauzi egin zaio. Ez zen aukera txarra, baina hain utzi nahi izan du goxo. Non pilotak beti gorako bide hartu duen. Goitik beherako bide hartu duen, Barga. Beti gorrakoa beharrean, aurkariak zustean harrapatuko zituzken, eta gainean izan balitz behar bada arazoak emango zizkioken errestorako Marta Gomezi, baina txapapean izan da, 3-4 beraz. Maiteren bigarren hangasartzearen ondorioz. 3. lortu dute Gomezek eta Agirrek, eta berriz ere sake bueltan pilota zabalean jarri nahi izan du indarrandian Marta Gomezek, 3tik bitardira edo etorrita, baina ez du zegoen tokitik frontiserako distantzia behar bezala neurtzerik izan. Atera du sakea Maitek, bosteterditik eraman
Naroak, txokoan utzi du gero pilota Eulatearrak, atzera Marta Gairez sartu da Maite eta gero Marta Gomezek atzera, baita Olatzek ere, are luzeago eta arroago Olatzengan espero izatekoa den legez, bolea luzea Maitek bertan da Naroa, bitarditik atzera Martak estali ezin izan duen pilotalekuaren tartea behar bezala kubrituta lagatzeko, Zabalera dator Portugaletearra, Ormabikoa bat ere gurpili gabea, gero Zabaletik Zabalaldera luza jarri du pilota Maitek ederki erantzun dio jokoa apurka Zabaletik frontisaren ingurura ekartzen hasteko Naroak, atzera gero luze Olatzek lehen da bizi eta bigarrenez elkarren segidan beste pilotaka da luze eta arro bat, bosta terditik ongi erantzun dio Naroak, oraingoan jaitsi, kantxaren erdialdera Olatzek, atzera Martak, boleat sartu da Maite, ezkertzea arrona eta indartsua Maiteri hanketara etorri zaiona eta eramaterik izan ez duena hortxe duzu errepikatuta Martaren jokaldia bat eterditik sartu da ezkerrez indarrandian egin ohi duen gizan eta laugarren tantoa eman dio pilotaka da Onorrek bikote gorriari, Gomez Agirre bikoteari. Oso urduri etorri omen da Marta bere entrenatzaile eta neure adiskide Andresek esan didanez eta lehen mailan aritzeak badakigu beti sortzen duela edo sor dezakeela lehen aldiz halako txapelketa batean lehen mailan ariko den pilotariarentzat ezin egona, baina orain arte erakusten ari denaren arabera ez dirudi urduri dagoenik edo ez zaio behintzat kanpotik halako artegatasunik nabari. Elkarren segidan bi tanto Gomezek 6 eta 5 jarri dira aurretik Portugaletearra eta Zestoarra, biak ala biak sakez egin ditu. Azken hau espero baino laburrago geratu zaio Olatzi eta jasotzerik ez du izan. Agirez sartu da Maite, Olatzi lagundu guran atzera gero aztertutako pilota hori atera du ezkerretik Martak, Naroa sartu da Zabalaldearen ingurutik, Olatzek jo du, pilotak ezker horman jo eta haren ondotik txoste eginarazi ostean, ezkerrera baztertu du berriro, baina ezkerrez ondo jaso du Agirrek, Martak moztu, ederki Maite. Kantxaren erdialdetik sartuko da Portugaletearra, Zabalera, baina hanketara Maite deseroso sendiarazi nahian, oraingoan luze eta arrotxo atzera, boteak eratzeko joera agertu du Zolan jo ondotik, oraingoan ezkertzea arrona, Maiteri iristeko denbora emango dio, jokaldi ona egiteko horik ez, oraingoan berriz ere ezkerrera gaizto, Naroak jaso, boleat sartu da berriz ere Maite berari da, aurkariak nahieran dantzarazten, eta aurkariei lanak ematen, baina lan horrek guztiak oraindik ez die tanto egiteko adinako fruiturik eman. Zabalera Martak, Maitek jaso eta kontrarasoan jokaldia Zabaladetik txokora, Martak jaso berriz ere kantxaren erdialdetik txokora Maitek eta oraingoan bai, hainbatetan horretarako aukerak izanagatik ere azken honetan lortu du kantxaren erdialdetik txokorantzko jokaldi honesekin tanto egitea eskarmentu handiko Eulateko pilotariak seina markagailuan. Bizia eta mugitu izan da. Baina bikote bietako inork ez du partida geratu nahi. Naiz eta azkenengo tanto hauek intentsitate frenetikoan jokatzen ari diren. Erdi-erdiko sakea Maitek, Naroak aurrera egin behar izan du. Sakeari ondo erantzun ahal izateko. Sakearen ostekoa ezkerrean baztertzen saiatu da Maite, baina Marta ez du horrek ez ustean arbatu, oraingoan berak izango du gainera jokaldi egiteko aukera. Urrundik sartu da, pilota jaitsi asmotan, baina gehiegi jaitsi du
hainbeste non txapapera joan zaion errepikapenean ikusi berri dugunez. 7-6. Aurretik dira berriz ere nafarrak. Martaren hirugarren hankasartzearen ondotik. Erdi-erdiko sakea Maitek, Naroak ongi jaso du. Gerora Maite moztu txokoa barrena luze Martak. Olatzek jaso. Naroak 2 eta 3 laurdenetik atzera. Arriba esan dio Maite Olatzi. Pilotari altuera emantzi ez daion iradoki nahian. Gainera torri zaio zertxoi pilota zolan efektu ezoiko egin ondotik Naroari. Gaina moldatu da. Eramateko atzera berriz ere zestoarrak berak, bolea luzea Maitek. Ezkartzea ratxaparen gainean Martak eta horri esker lortu du. Bikote gorriak bere 7. tantoa, 7 berdin markagailuan eta orain arteko 13 minutu eta erdi eskas hauetan ikusiko zenuten pilotalekua ez dela bat ere erosoa kantxan aritzeko. Honetaz zibili ginen aurreko larun batean Larraintzarren zuzenean sartu aurretik Andre Aldaregiarekin izketan eta aipatu zigon ez dituela bat ere oroitzapen onak pilotaleku honetaz, ezetasun handia pilatzen du gainera. Erreka bazterrean egoteak aditzera eman diezaguken moduan pilotaleku honek, gaur ere ez dira baldintzarik onenak jokatzeko eta gainera kantxan bertan ere zenbait gune traketx baditu, baina pilotalekua bera da. Aurremen lanean ari beharko duten pilotari guztientzat eta moldatzea besterik ez dute izango eta zolan ez ezik. Frontisean bertan ere ezagundu. Pilotalekuak irregulartasunik, Martak orain urrengo jo duenean, pilotak zabalaldera egin baitu eta horren ondorioz gaineregi Maiteri zuen baino askoz ere gainerago etorri zaio pilota, baina jokoan jarraitu dute eta azkenean tantoa Olatzek eta oraintxe aipatu berri dugun Maitek lortu dute eta aurretiaz erabili duten pilota ateratzea deliberatu dute epaileari jakinarazi diotenaren arabera. 8 eta 7 berdinketaren ostekoa Nafarrek egin dute eta doi berriz ere tanto bakarraz. Izte bailobak ditugu aurretik. Ezkerren sartuko da. Naroa gainean da pilota eta hor nabarmen egin du pilotak barru alderantza. Ezkerrez Naroak pilotako honetan eta hortxe duzue. Tanto batean tanto erabaki duen pilotakada batean pilotalekuaren jukutrien berri. Bestela ere jokoan zirela antzemango zenuten behar bada, pilotazale zorrotzak baldin bazarete eta irudiei adi begira baldin bazabiltzate, baina askoz ere nabarmenago gertatu ohi dira tanto amaieraren ondoriozko halako pilotakada ezoikoak eta aurreko hartan gorriei 8. eman dien horretan ikusi dugu pilotalekua ez dela jokatzeko erabat erosoa. 9 eta 8 aurreko tantoa gorriek egin baldin badute ere azkar asko eman diete sakerako aukera Urdinai Martak mozten ahaleginduta pilota mozten ahalegindu denean egin duen akats baten ondorioz eta akats batetik beste batera igaro gara jarraian. Maiteren jokaldi ahalegina ere Martaren mozketara joan den toki berera joan baita. Txapazpira, alegia. Beste berdinketa bat beraz markagailuan 9. Hain zuzen ere, bote txiki egin dio pilotak Olatzi, gero gainera etorri zaio pilota bera Martari eta Olatze aurreraino etorri eta pilota ederto inarrosi du. Bien tartera luze Maitek, Martak jaso, Maitek zabalera, Naroa sartuko da.
Berak eskatu baitio bizkaitarrari, bolea zabalera Maiteak indarrandian, iristeko beta izan du Gomezek, herriz ere Marta bera sartuko da, hanketara moztu dio Maiteri, eta Eulatearrak ekartzerik ez du izan indarrandian, erabili du pilota Martak, eta hanketara jokatu eta Maite deseroso sentiarazita, ari da tanto zenbait lortzen, eta bere ohiko joko hori plazaratzen. 10-9, arkagailuan berriz ere aurretik dira Marta eta Naroa doidoi, oraingoan moztu bien tartera, baina Olatz pilotatik gertu zegoen eta gertu ez ezik baita Erne ere. Prestasunaz gain, solitasuna ere behar baita, bien tartera joan daitezkeen pilota horietara behar bezala heltzeko. Oraingoan berak arrotu du. 2-3 laurdenetik 4:30 eta gero pilota arrotu eta Maiteri sartzeko aukera kendu nahian azkenengo lauzar arte bidali nahi izan du pilota Naroak, eta hori egin du, baina azkenengo lauza zarago joan zaio goiko lasteirara alegia. Naroak galdu duen bigarren pilota izan da, eta biak ala biak alaxe galdu ditu lehen da bizikoa partidaren hasieran, eta bigarrena hamarnako honetantxe, hamarnako azkenengo tanto honetantxe. Maite askotan sartu hoi da airez eta bolea bizia eta erritmo aldatzeko modukoa duela kontuan hartuta aurkari gehientsuenak horretan ahaleginduko dira txapelketa guztian zehar. Maiteri airez sartzeko aukera nola edo ala kentzen, eta aurrelariak ere bai bere ohiko kokalekuan hariko ez dela jakinik bera deseroso sentiarazten. Partida honetan Marta Gomez egiten ari den legez, baina batzuetan ez da erraza pilota bat kendu nahian arrotzea, arrisko ere bai baitago pilota arro ez ezik gora joateko ere. Tanto honetan urdinek dute jokoaren ekimena eta pilotaka den erantzukizuna. Marta oraintxe sartuko da, hanketara jokatu nahi izan dio Maiteri, ederki moztu du gero bitarditik txoko ingurura Maitek, eta gero aurrera etorri da Olatz, bat eterdibira, baina jokaldia txapapera joan zaio. Irutik bitardira hortxe duzu zelan urreratu den jokaldi egiteko etzen aukerarik kaskarrena. Marta txokoaren ingurua baitzen, eta Naroa ere urruti harrapatuko zukeelako pilota horrek, baina txapapera joan zaio. Dausi izan da Olatzek galdu duen lehen da biziko pilota, sake erabat ezoikoa gertatu zaio eramaterako sasoian Olatzi. 3:30 inguruan jo ostean pilotak txostegin baitu, eta horrek ez dio bat ere aukerarik eman Eulateko atzelari gazteari pilota eramateko. 12-10 bitandoz aurretik dira Gomez eta Agirre. Aurrez sartu aurretik, venga, aguanta esan dio Izteko klubari, eta ezkoa partida bereziki luzea 21 minutu eta erdi besterik ez dira hasi denez geroztik, baina behar bada eusteak eta aurkariei lana emateak izan lezake saria, eta nik uste gaur urdinen helburua Naroa Agirreatzean lanez zamatu eta Martari sartzeko ahalik eta aukera garbirik txikien uztea izango dela, naiz eta bere sartzeko ohiko jaiduragatik hori eginkizunik xamurrena izango ez dela badakigun. 13 egin dute Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak, eta behin eta berriz ari zaio
izteko bere hiloba olatzi bultzaka, benga olatza esan baitio. Ostera ere sakera etorri aurretik eta orain sake bueltan jokaldi ahalegin garbi asko ikusi diogu Martari, baina pilota txapapera joan zaio. 13 eta 11 garrana oraintxe lortu berri dute Ruiz de Larramenditarrek eta une batez zalantza ere egin dute pilota berria kantxaratuko izan dira, baina pilota honekin berarekin jarraitzea erabaki dute eta epaileari emaitza zein den ere galdetu diote. Bitxia bada ere pilotalekuan ez baitugu bat ere markagailurik. Iaz ados pilotak ekarri behar izan zuen onago gogoan dut markagailua, baina urten epailearen telefonotik ari da. Tantoen kontaketa egiten Artola txipibera, baina pilota zaleak ez dakit. Izango diren jabetuta emaitzaren egoeraz eta partidaren zein garaitan duen jakiko duten ere ez dakit. Ez baita erosoena partida nola doan jarraitzea, markagailurik biztan ez bada behintzat. Baina modatuko dira nola nahi ere, etxean horretarako euskarria baduzue. Pantailaren goialdean ohikoa den moduan, baina horrengoan tanto egin dute. Horriek aire sartu da Maite, baina txapara joan zaio. Eta 14 lortu dute horri esker Martak eta Anaroak eta Oker Azpanaiz. Maitek berak egoitz Artola txipiri etenaldi eskaera egin dio. Naroa aldageletatik gertu dagoen Luzeskara etorri da bere gauzen bila, bere lana besen bila berriz ere atxeden setera etorri aurretik eta partida garaia proposean ezen dute izteko hilobek, izan ere pixkanaka markagailuan joaten ari zaizkien Aroa eta Marta. Maite Ruiz de Larramendi Mujikari eta Olatz Ruiz de Larramendiri. Partidaren hasieran orain duten alde kopurua baino txikiagoarekin izan dira. Aurretik Marta eta Naroa, bat eta huts Maite eta Olatz hasi dira markagailuan abantailarekin. Baina haren ondotik berriz ere gainera etortzen hasi zaizkie pixkanaka Marta eta Naroa bana izan dira, 3 eta bat ere bai aurretik, Maite eta Olatz, ondotik bosna ere joan dira, baita seina eta zortzina, seina zortzina, bederatzina eta 10 ere, ondotik 11 garrana egin dute Martak eta Naroak, 12 garrana ere bai, 13 garrana ere bai, eta 13 eta 10rekoaz geroztiko tantoetako bat Maitek eta Olatzek lortu dute, 11 eta 13koa eta haren ostekoa, etenaldiaren aurrekoa, Martak eta Naroak eskuratu dute eta orain sakez falta egin du Marta Gomezek, ez da bat ere ohikoa hau Portugaletearrarengan, baina gainera etorri zaio pilota botea eragin ostean eta bote txikiak izan du hor saketiko falta egitearen errua. Batzuetan saketik behar bezala tanto hasteak aipatzen dugu. Sarritan garrantzi handia duela, behar bada banakako norgehiagoketan, binakakoetan baino are garrantzitsuagoa da hori, baina sakez falta ez egiteak ere importantzia bere bizikoa du. Tantoa bat ere pilotakarik jo beharrik izan gabe aurkariari eman gura ez baldin bazaia. Urdinek darabiltzate dantzan gorriak, bolea luzea Maitek, 2 eta 4 denetik ezkerrez sartu da Marta.
Olatzek atzera, bien tartera Naroak, eta gero atzera luze eta Arro, Olatzek, eta Arro ez ezik baita ezker paretaren bazterretari isasita ere, gero gainera etorri zaio Maitek moztu pilota Martari, Naroa sartuko doa inbitarditik atzera luze Arroa goitu atzelariak, baita urrun xeagotik, atzera xeagotik Olatzek ere ezkarrean baztertu irutarditik Laura, jotako pilota hori Naroak, eta gero bien tartera luze txokoan barrena pilota Olatzi gainera etortzeraino Martak, eta 15garrena lortu dute. Gorriek 15 eta 12 markagailuan, eta pilota berria bakarte kantxara bat zenbakidun antza denez Martak eta Naroak berriz ere bote txiki egin dio pilotari. Martak sakera etorri delarik, baina pasa du nahikoa larri gaindituagatik ere hiruko arrastoa sake bueltan lehen da biziko pilotan tantorik ez du lortu, bigarrenean ostera bai. Biterditik zertxo baita aurrera etorri eta txaparen gainean ezker paretatik hurbil Zorrozki oztuta utzitako pilota horrekin 16 eta 12 markagailuan berriz ere lortu dute lau tantoren aldea Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak. Aurreko sakekin jarkatuta hau askoz hobea izan da. Eta piloteo handira berriz ere bi bikoteak. Atzera Martak, bitarditik autardia. Olatzek ere luze atzera. Bostetik eraman Naroak, aire sartu da Maite. Martak bildu, aire sartu da berriz ere Maite. Ezker paretan baztertu gainera bitarditik jaso Naroak, eta gero txokoan barrena luze eta indartxu Maitek, Martak ekarri, eta gero luze atzera pilota astindu du. Olatzek eramateko astia izan du. Naro Agirrek berriz ere sotamanoz sartu da. Pauso bi aurrera egin ostean Maite. Naroak erdibidean geratuten pilota hori ekarri ondotik berriz ere txoko aldearen ingurura eraman du jokoa Maitek. Txokoan utzi du Arroxa Martak, horrek iristeko denbora eman dio Olatzi, bote oso apal egin dio pilotak Naroari, ekartzea lortuagatik ere, eta gero zabalean Maite Ruiz de Larramendik maixutasun handiz lortu du tantoa beraientzat 13garrena izan dena. Zabalean txoko aldetik zabalera urrundik 3 eta laurten ingurutik jotako jokaldia izan da, baina ederki egindakoa. Eta berriz ere urdinen pilota dator kantxara, tanto baterako gutxienez. Zabalera, Olatzek, edarki bildu eta atzeratu. Naroak Maitek sartzeko aukerarik txikiena ere eskura edukiatzezan, luze gero Olatzek frontisatiko pilota, baina abiadura handian eskutik irten zaiona oiduen legez. Dena aipatzen hasita Maitek gaizto moztu eta tantoa lortu du. Hor makurtuta Naroak pilota eramateko ahaleginak eginagatik ere jasotzeko moduan ez baita ailegatu azkenengo pilota hartara. Maitek moztuta lortu duen 3. tanto izan da hause. Gaurrari zaigo, tanto sorta
polita uzten, ez behar bada beste aurrelari batzuek bestekoa, baina bitxanaga ikusten izkiogu aurrelariari dagozkion zenbaitasun hori azken pilota hori gainera etorri zaio Martari espero baino askoz ere arinago eta nola edo ala kolpea tira behar izan dio pilotari esku horpoaz jo duela uste dut bat ere joera naturalik ezpaitu erakutsi pilota horrek eta azkenerako ezker horman gora joan zaio eta gainera gero ezker horma jo ondotik ezin izan du frontisik harrapatu eta harrapatu balu ere zertarako ez zuken balioko pilotaka da horrek aurretiaz izan abaitzen pilota jo beharrez duen tokian. Tanto bakarren aurbildu zaizkie berriz ere nafarrak Bizkaitarrari eta Gipuzkoarrari eta ez da erraza jakite, ez da erraza izango bukaeran arte partida noren alderantz joango den jakitea. Oso tanto alde txikerrarekin baitira bibikoteak azken bolada honetan. Gaizto bildu du ezkerparetara zabalaldetik pilota Marta Gomezek berriz ere gauza bera egiten ahal egin du da, baina ezkerpareta handixiagoa jo du bere azkenengo pilotaka da horrek eta gero 3 eta 4 ingurutik pilota 5 eta erdi 6 inguruan ipini du Naro Agirrek berriz ere luze bitarditik 3 eta erdi 4 atzera Martak aita olatzek ere Bizkaitarrarik sartzeko bat ere aukerarik ez ematearren berriz ere Marta sartuko da bien tartera luze eta indarrandian gainera etorri zaio pilota olatzi ederto batean ekarri du ordea atzera Naroak boleaz sartu da Maite indarrandian eta bizi ohi duenez eta gero bat eta erdi bitik gorputzaren gainaldera etorritako pilota horretan defentsatik erasora pasatzeko moduko pilota izan zezakela iruditu zaio Martari etzen aukera txarra hori egiteko, baina txaparen goiko ertzarekin egin du bat pilotaka horrek bete-betean eta horri esker amaseina berdintzea lortu dute markagailuan duela zenbait tanto atzetik izan eta gero Ruiz de Larramendi Mujikak eta Ruiz de Larramendik eta partida zabal-zabalik izango dugu alaxe jarraitzekotan 22. tantoa bikoteetako batek egin artean ezkerrez Olatzek baztertutako pilota ekarri du txokoan barrena luze jo du gero Martak Maite sartu da Ilobari laguntzearren eroritako pilota izan dugu baina moldatu da Olatz ere gainera etorri zaio baina ekarri du eta Martak beste galdutako pilota bat bebetik jona izan du indarrandian eta hau ere txapapera joan zaio galdutako 7. pilota izan du hau Bizkaitarrak eta aspalditxoko partez 17 eta 16 partidaren amaiera aldean markagailuan ostera ere aurretik jartzea lortu dute Maitek eta Olatzek emaitzari begiratuta orain urrengo aurretik aspalditxo izan dira Maite eta Olatz 7 eta 6koan neure kontuak zuzenak baldin badira behintzat orduzkeroztik tanto alde oso txikiarekin aurretik izan dira une oro Marta eta Naroa berdintzea askotan lortu dute bibikoteek baina berdinketen osteko tantoak beti joan dira Martaren eta Naroaren aldera eta partidaren sasoirik erabakigarrienean alde txiki hartu dute berriz ere Ize Baiobek ikusiko dugu aldeak zenbat irauten dio bikote urdinari luzerako duten tanto aldea sakelan edo une batetik bestera galtzea egokitzen zaien tantoa jokoan da eta jokoaren ekimena erabat bikote urdinarena izaten ari da Zabalera lehen da bizi Maitek gero bien tarterako pilota
gaizto eta aurkariak ez ustean harraparazteko bat jo du. Maitek etzen pilotatik aparte Naroa, baina gainera etorri zaio. Espero baino gainerako akaso eta baita uste eta gurako zuena baino harinago ere, horrek pilotarekiko tartea, distantzia behar bezala ez dio neurtzen laga Naroari eta azkenerako jo behar izan duenerako pilota gorputzean zuen gainean bertatik kendu ezinik. 18 eta 16. Airez sartu da Maite Ormabikoa Naroa, kanketara jokatu nahi izan diote. Maiteri urrundik dejada irutik Olatzek, txapa gainean izan da. Eta horri esker lortu dute urdinak euren 19. Hortxe duzu, iruterditik irura emandako bizpairu pausoak, Olatzek emandako bizpairu pausoak, azken unera arte egin beharrekoa ezkutatu eta azken unean goxo zeinen egokiro utzi duen txaparen gainean pilota hori Eulateko atzelariak. 19 eta 16. Martak atzera, Maitek sartzerik ez du izan, eta gero edarki hasten dut pilota. Olatzek beste inarrosaldi luze bat, 5 erditik eraman Naroak, ezin izan du sartu Maitek. Olatzek bien tartera jaitsi Zabalaira Martak. Eskuinez moldatu da Maite pilota eramateko. Herriz ere Eulatearrak aukera izango du, baina hau ere galdu du eta atze eta aurrelari biak gisa berean tanto askotxoari dira galtzen. Martak erasoan moztu nahi izan dituen zenbait pilota bidali baititu txapapera eta baita orain beste bat ere Maitek 17 eta 19 Maitek horretara lau galdutako ditu naiz kontatzen ari galdutako bakoitza nola galdua izan duten, ala ibiliko banintz zerotu ere egingo nintzatekelako behar bada, baina pilota mozten ale egin duta indarrandian askotan joan zaizkie pilotak ala Maiteri nola Martari txapapera. 17 eta 19 berriz ere gainera hurbildu zaizkie Marta eta Naroa, Maiteri eta Olatzi orain arte urdinak izan duten tanto alde handienarekin jokatzen ari baldin badira ere. Tanto bateko aldea 7 eta 6koan izan dute orain urrengo, 3 tantokoa behin ere ez, 3 tantokoa biko bihurtu da Maite galdutako azken pilota horren ondorioz, eta orain ikusi behar are gehiago txikiagotzen duten aldea edo Nafarrek tanto alde areagotzea lortzen duten. Bitarditik Naroa sartuko da eskuinez, luze. Bitarditik 3 terdi ingurura, atzera Olatzek. Airez sartu da Maite, berriz ere Eulatearrarentzat aukera luze atzera, bitarditik Airez eraman. Agirrek ezker paletan sartu zaio gainera Olatzi. Moldatu den arren pilota. Ganora zeramateko oraingoan berak zafratu du 5 erditaino. Naroak jaso txokoan utzi du Maite, gatzera Martak. Ien tartera jaitsi aurrerantz azkenengo pauso bat egin behar izan ondotik Maitek, oraingoan Martak atzera luze. 5 eta 4 denetik eraman Olatzek. Martari sartzeko aukera kentzeko ez dio balio izan alere. Maitek bien tartera gaizto, ezkerrez Martak jaso. Baina berriz ere honek aukera garbia sorraraziko dio Maiteri, atzera bolea zeraman Naroa, golazator atzetik aurrera, 1 erditik 6 erdira, ia 6 erdira. Baina dotore jaso du Naroa, kontrakantxatik bildu. Maitek ezkertzear luzea eta indartsua Martak bildu eta txosta joarazti gainera Maitek, eta
Tantoa lortu dute Txostaren laguntzapur batekin. Urdinek pres baitzegoen bertan, ezker paretatik irten bezain pronto pilota jotzeko Marta, baina Txostak aurreko zenbait tantotan egin duen gizan bere burua agerrarazi gura izan du. Hemen dagoela erakutsi gura izan digu hemen bilduriko guztioi eta horrek ez dio ahalbidetu pilota eramateko kolperik tiratzeko aukerarik ere ez dio sortu horrek Marta Gomezi. 37 berriz ere Urdinen pilota kantxara eta garaipenetik tanto bira besterik ez, tanto batera orain Maite eta Olatz sake bueltan kantxaren erdialdetik Zabal alderantz jokaldia egin du, bat eta erdian zituen oinak eta hortxe duzue Zabalean zelan jarri duen pilota aurkari bietako inor iritsetzedin 21 eta 17. Txapelketako lehen puntua lukete partida bitatik Maitek eta Olatzek lehendabiziko partidan lehendabizikoa lortzeko aukera dute gaurkoa Martak eta Naroak. Maitek bere gaurko azken sakea atera du. Tantoa errepikarazteko agindurik espaldin bada behintzat ezkerrean pilota baztertu zaio Martari eta ekartzerik ez du izan. Horren bestez 22. Lortu dute Izeba Ilobek eta partida bitatik lehen garaipena eman die gaurkoan 22 egiteak Maiteri eta Olatzi 22 eta 17koa izan da adierazi dizuetan legez azken emaitza eta gaur bikote gisa maila hobea erakutsi dute Maitek eta Olatzek tanto gehiago egin ditu aurreko astean baino moztuta 4 bien tartera jota baztertuta eta sakez bana eta Zabalean beste bi ere bai bat partidaren hasieran bestea azken aurreko 15an euren 21garrena izan den horretan partidaren amaiera aldean eta 4 pilota lortu eta 4 pilota galdu ditu Olatzek tanto bakarra egin du hirugarren kuadrotik dejadaz eta pilota bat galdu du Martak egindako dezente izan ditu sakez 3 atzean eta zabalduta beste bana ere bai eta baita moztuta 2 ere 7 pilota galdu ditu bere izan da laukotean pilotarik gehien galdu duena eta Naro Agirrek berriz egindako tantorik ez du izan eta 2 pilota galdu ditu partidaren iraupena 53 minutu eta 39 segundoko izan da eta azken emaitza 22 eta 17koa Maite Ruiz de Larramendiren eta Olatz Ruiz de Larramendiren alde gaur lortu dute txapelketako lehen puntua Izeba Ilobek eta nik uste bikote gisa bestelako gorputzaldia ere izango dutela gaur igandean Tafallan izan zutenarekin alderatuta bestela funtzionatu baitute eta Maite ere esango nuke pixkanaka aurrean aritzeari aritzaiola tamaina hartzen eta sartzeari ere tamaina gaur hartu dio aurkari Marta zuela eta 22 eta 17ko emaitzarekin ikuste gustura eta pozik izango direla Izeba Ilobek eta hemendik aurrera ligaxka luzean falta zaizkien gainerako partidetarako ere aurko garaipenak nik uste konfiantza handia emango diela aurrera begirako konpromisoetarako esan bezala. Hauxe beraz partidako zenbakiak eta datuak eta orain protagonistek zer kontatzen diguten aurrena garaiek eta gero galtzaileek azte gorputzaldirekin amaitu duten gaurko lehia.
Orain, barkatu. Gaur bestela eta askoz hobeto aritu zareten eskak. Sí, eso decía, ¿no? Que hoy la verdad que desde que hemos salido, pues bueno, entendiéndonos y pues bueno, yo sin emborracharme tanto ahí adelante, pues cada vez cogiendo mejor las cosas y haciéndole a Olatz, pues eso, pues que disfrute unos pelotazos muy buenos que ha pegado y bueno, entendiéndonos, yo creo que sobre todo ha sido eso. Igandean behar bada aurrelariak izan ohi dituen jokoarekin konparatuta gabeziatxo batzuk nabaritu zitzaizkizu, baina gaur hasi zara partidaren hasieratik hobeto sartu zara eta gehiago sartu ere egin zara, baina gehiegi arriskatu gabe eta Olatzi ere jokatzeko aukera eman da. Sí, es eso, ¿no? Pues bueno, las formas de jugar de cada una son diferentes y claro, hay que cogerles, les tengo que ir viendo un poquito, pues bueno, Maggi la otra vez, pues la manera de ella de buscarme ahí a los pies, pues Marta en algunas no ha acertado, pero muy buena delantera también y sobre todo eso, escuchándole también a Olatz, ¿no? Que voy y yo muchas veces, pues bueno, me meto ahí a lo loco y tengo que escucharle más y dejarle jugar. Gaur aurrean izan zaituzten biak, Marta eta zu oso biziak zaite, zeuk bolea erabiltzen duzu normalean aurkarian imin egiteko, baina hori Martaren aurka aritzerakoan ez da abantai handiegirik izango, berak ere indartsu baita erabil pilota azbidik. Sí, yo bueno, la volea tengo que intentar y tengo que buscar, me gusta además también, pero eso pues a veces la pelota pues no viene todo lo recta que yo quiero y bueno pues igual le pego peor y te vendes un poquito, pero bueno, Marta también, ella me ha buscado con fuerza por abajo y pues yo tenía que entregar a veces la pelota, pero bueno, yo creo que hemos hecho un juego bonito, yo estoy a gusto, unas sensaciones pues buenas y bueno, para adelante, tenemos que ir partido a partido, una gozada de sacar el punto porque son muy difíciles y contenta. Amasainak arte ez du norabide garbirik izan partidak Olatz eta gero partida erabat hautsi da zuen aldera, tanto bakarra egin dutelako orduko hartaz geroztik gorriek. Bai, nik uste hasieratik ongi sartu garela, gero bai aurreratu digutela erdialdera, baina gero berriz amaieraldea partidan sartu gara berriz eta aurreratu dugu eta hoi, 22 arte heldu gara. Maiteri ez diot aipatu, baina ez da pilota leku erosoa jokatzeko, estoikotasun asko ditu, pilotak askotan geratzera egiten du eta horrek ere ez dizue bat ere lagundu, baina baldintzak berdinak dira guztiontzat. Bai, hori da, frontoia esetasuna dela eta bote arrorak egiten zituen, eta baita ezkerreko pareta jotzen zunen arraro ateratzen zen, eta baita marra jotzen zunen asko ateratzen zen, bai, pixka eta arraroa, baina bientzako berdin, orduan. Bi partida jokatu dituzue, lehen puntua poltsikoratu, honek indarra emango du aurrera jarraitzeko, eta garrantzitsu ere izango da puntua, behar bada martxoan horren beharra izango duzuelako. Bai, hori da, aurrekoan, bai, igual ezin oso ongi ulertu biak, eta hontan nik uste ari garela. Eta oso ongi moldatu gara biak, zuloak abesten eta hola, así que a ber martxoan, final hortan gauden, o saiatzen gehan. Biok aipatu duzue, elkarrondo ulertu duzuela, hemetik aurrera jarraitzeko giltza ere hori izango da. Uztarketa ona eta batak bestea behar duenean entzutea ere bai, ezta? Bai, hori da, azken finean bi atzelari gara, berez, aurren Maite berria da, eta nik atzetik ikusten dut partiduan gertatzen den, beraz, esan marko dio nora joan, eta hor biak moldatzeko. Ederki eskak, zorionak eta eskerrik asko. Hau esek garaien hitzak eta badatoz gugana galtzaileak ere. Neskak, pena pixka bat izango duzu, ez da posible izan. Neskak, ez da posible izan. Ya, bueno, ni posi. Primer partido aquí con ella, pues, bastante feliz, una pena obviamente, pero bueno, yo creo que bien, hemos empezado bien, creo. Pero bueno, eso. Amasaina joan zareten arte, esku-eskuan izan duzue partida oso gertu ibili zarete bibikoteak eta pena behar bada orduan hautsi izana partida, ezta? Ya, bueno, no sé qué ha pasado, igual nos hemos puesto nerviosa, no sé, hemos empezado a fallar. Claro, Maite ha empezado ahí a dominar un poco, nos hemos perdido y bueno, una pena.
Maite atzelaria da, baina bolearekin indar handia eman ohi dio pilotari eta horrek ere behar bada deseroso sentiarazi zaitu. Parta. Bai. No me lo esperaba para nada, la verdad. Siendo zaguera, pues la volea la tiene bastante bien. También hemos visto unos ganchos que ni tan mal. Y pues eso. Ha sorprendido, la verdad. Eta Naroa, Olatze goikoa duen joko erakutsi du beste behin ere, asko eman dio pilotari, eta ale ere etzarak ikildu, eta ongi erantzun diozu. Bueno, horratzean nagintzia oso zaila, batez gaina Olatzi eskuien jote zionian asko luzatzezun pelota, eta horratzetikan defentsa lan eta makarrik ibili naiz. Da hori gero esan dezuna, Maite boleaz mina hundi jaiteu, hor bi inguruan, baterdi inguruan pelota gehatzi zanean ja zatu itezun, airea sartu eta hor asko mogitzezun, da hor pixka sufriu dugu. Nola nahi ere ez da pilotaleku erosoa jokatzeko? Pilotaleko egin guztua. Ondala pare bat urte joka genuen, da humedade gehiago zegoen gaur guztua ibiligea. Da nik uste, lehenengo partida txapelketakoa, ja hemendik aurrea igual gehiago entenditzen jungo gara elkar, gehiago kubritzen, da nik uste bikote sendua osako dela hemendik aurrea. Hemendik aurrerakoak ere gogorrak izango dira, baina lehen esperientzia honetatik zerbait positibo ere aterako duzue, 16ak arte gertu izan duzue partida bideratzeko aukera, ez da posible izan, baina hemendik aurrera luzea da txapelketa aukera gehiago etorriko zaizizue. Bai, hori da, egia esan partida osoan zehar jungea pareko, inor ez da aldendu tanto askoatik, hori 16garren tanto arte igual geu jungea pixka eta aurretik dominatzen, baina jokuan zehar oso parekauta zeon, da azkenian behek irabazte duen, baina hori txapelketa luzia da. Eta Marta, azkenengo galdera zuretzat, bigarren mailatik lehen mailara egiteak pentsatzen dut ilusio ere eragingo dizula, ezta? Ilusio eragingo dizu promozio mailatik lehen mailara igotzeak, ¿está? Yo sí, yo con una ilusión enorme. Desde el año pasado estaba ya un poco nerviosa y me ha encantado, la verdad que me ha encantado. Estoy súper a gusto con la compañera que me ha tocado también y pues estoy muy ilusionada de este campeonato y a ver qué tal. Espero que bien. Ea gauzak ondo irten diren, eskerrik asko neskak eta hurrengo partidera arte. Hauexek galtzaien hitzak, galduarren biak irribarretxu etorri zaizkigu eta horregatik ere eman behartzaie eta aitortu behartzaie meritua Martari eta Naroari lan ona egin dute, behar bezala biribiltzerik ez dute izan, baina gustura behar dute egindako lanaz eta 16ak arte erakutsitako jokoarekin ere nik uste badut baituztela gustura egoteko nahikoa arrazoi. Eta lehen partida amaituta hemendik minutu gutxi barru gaurko jaialdiko bigarren eta azken partidarekin sartuko gara. Lehengo astean sartu ziren bi bikoteak txapelketan, lehen da biziko jardunaldian jokatu zuten txapelketari hasiera eman zion partidan Gera Iturriagak eta Oiana Orbegozok Larraintzarko Ultzama pilotalekuan, eta orduan garaipena lortu zuten, eta baita biharamunean Tafaiako Ereta Kirolguneko pilotalekuan Maili Barrokalek eta Alejandra Perezek ere. Gaur bigarren partida dute bi bikoteek, bigarren puntua helburu biek, baina bikote bakarrak lortuko du, berehala ikusiko dugu bikote horren, berehala jakingo dugu bikote horren izena zein den. Gorri zariko bira Maili Barrokal eta Alejandra Perez, urdinez aurka Gera Iturriagak eta Oiana Orbegozok egingo diete. Hemendik gutxira ekingo diegu bigarren partida honen kontaketari. Oraintxe arte.
lanerako prest dira. Barrokal Perez, Iturriaga eta Orbegozo bigarren partida hasteko prest. Txapa gora jaurti du Bizkaiko Pilota Federazioko epaileak Egoitzartola txipik, kolore urdina agertu izango du seguruenik eta horrek beraz lehen sakea Jera Iturriagari emango dio. Pilota apartatzen ari dira epaileak duen saskian Orbegozo eta sakera etorriko den Iturriaga bera. Zalantzati ere bai, azken honen arte biren artean duda egin ondotik bietako baten aldeko autua egin eta arekin egingo diote partidari. Alejandra Perezek oraintxe pasadio pilota Era Iturriagari eta Leitzarra badator sake ateratzera. Eragin dio punta pilotari eta jarri du martxan Sopuertako jaialdiko bigarren norgehiagoka sakez lortu du lehendabizikoa bikote gorriak, sakatzaile fina eta jaioa da Iturriaga. Ezagutuko duzuen moduan geure jarraitzaile leial baldin bazarete behintzat, ezker paretan baztertuta utzi du pilota eta Alejandrak eskua sartzeko aukera izan duen arren, pilota frontiserako bidean ipintzeko aukera barik geratu da. Bigarren hau ere baztertua, baina ederki jasoa. Santo Domingo de la Calzadako atzelariak ezkerrean gaizto bildu, hau ere gainean jarri du Alejandrak. Ormabikoa jerak asko zabaleratuko da, baina iristeko denbora eman dio Barrokali berriz ere zabalera, maili etzegoen tokira. Alejandrak lagundu dio alere, aurrelari lagunari, maili orain. Atzelariari lagundu nahian urrundik, pilota bientartera bideratzeko. Eta gero zabalalderaino Urrika egin arazi dio Goianak zabalaldean jarritako pilota honek Alejandrari iristeko nahiko atarte izan du, baina horre esango nuke eramatera ez ezik jokaldi egiter ere joan ote den zegoen tokitik urrutitik pilota jaistera joan ote den iruditu zait eta azkenean txapapera joan zaio. Pilota hori bi eta huts beraz. Aurretik dira markagailuan elkarren segidan tanto biak eginda. Iturriaga eta Orbegozo oso laburra izan da. Bigarren neurketa honen hirugarren tantoa. Urrundik 3 eta laurden ingurutik jaitsi du pilota. Mailik eta tantoa ederki lortu du bat eta bi markagailuan. Eta beste pilota bat kantxaratuko dutela iruditzen zait. Hauek ere zalantza egiten ari dira. Kantxaratuko duten materialaz hausnarrean, baina hautatu dute ondorengo tantoan protagonista izango dugun pilota. Orbegozok pasa dio Barrokali eta Bergararra badator sakea ateratzera. Sake gaiztoa bostetik eraman Orbegozok, Iturriaga sakatzailea dela aipatu dugu partidaren hasieran, lehendabiziko sakea ari egokitu zaiola eta baina Barrokal ere dakik ez duenaz ez tatzean geratzen eta honek ere sakeak baztertuta eta eraman gaitzak jarri hori ditu eta gaur ere saiatuko da aurkariei saketik lanak ematen eta behar bada sakez tantoren bat edo beste ere egingo du. Horretan Orbegozoren defentsa erabaki hor gerta baditeke ere. Ezkerparetan baztertu du Oianak berak azkenengo pilota hori 4 inguruan ezkerrez eramateko modurik ez du izan
Alejandrak eta ondorioz hirugarrena lortu dute aurrelari Leitzarrak eta atzelari Azpeitiarrak 3-1 markagailuan Jerak aterako du ondorengo sakia. Lauterditik Maili sartuko da, baina ezin jaso sakeak ezkerparetan jo ostean atzera egin du eta atzera egiteaz batera zolan efektu ezoikoa hartu du pilotak eta azkenerako Maili Barrokalek pilota ezin izan du eraman. Edarkien antzun dio sakeari Alejandrak. Barrokal sartuko da biterditik zabalera luze eta indar handian. Jerak bildu eta pilota baztertu ere egin du. Horrengo handien tartera eskuinez sartuko da Alejandra. Iturriaga atzera. Eta ezkerrean baztertua. Eta orain pilota mozten saiatu da. Bat eterdi ingurutik, baina txapapera joan zaio, 2-4 beraz. Errepikapenean oraintxe ikusiko duzue. Nola galdu duen pilota. Leitzarrak, bat eterdian Ianka geldirik jo du. Baina txapapera joan zaio pilota. Usi izan da, Leitzarrak galdu duen Enda biziko pilota. Sakea luze jarri du Mailik, baina bote oso txiki egin du pilota horrek. Oiana 6. kuadroa atzerago zen eta 5 eta 4 inguruan erabat geratzeko joera agertu du pilotak. Lehen partidan ere halako batzuk ikusi ditugu eta orain ere bai, partidaren amaiera aldean hemen izan ditugu. Geure mailaren inguruan kontrakantxaren albo batetik bestera korrika. Bigarren honetan ariko diren pilotarietako batzuk, Iturriaga eta Orbegozo behin bai, eta nik uste horretaz jakitun izango zirela. Neurketa jokatzen hasterako, kanpora joan zaio pilota Oianari eta partidako lehen da biziko berdinketa eragin du horrek. Launa markagailuan, Maili Barrokal dator sake ateratzera. Punta eragin dio pilotari eta atera du azpidik, Lauterditik ezkerrez jaso Oianak eta Maili bere tokitik atzerarazi ere bai, eta gero luze 3 terditik 3 terdi ingurura Azpeitiarrak berak. Era atzera etorri da. Oianari laguntzearren ezkerrez sartu da Alejandra. Kantxaren erdialdera jokaldi bizi, hanketara jokatu nahi izan dio Mailiri, baina ez du bat ere ez ustean harrapatu. Oraingoan bien tartera Bergararrak berak, ezkerrez bien tartera joan den pilota hori eraman du Orbegozok, eta gero 3 terditik 4 terdira zafaratu Perezek. Arro, baina goiko txapa jo omen du. Epailearen arabera ezkaragu hori ebazteko onenak, entzungailuak jantzita baititugu, azkenengo lauzar arte arrotu duela ezagundu azkenengo pilotak horrek, baina behar bada goitik beherako bidea egin izan duenez, horregatik irudituko zitzaion Artola Txibiri. Txaparen goiko bertza jo duela pilotak. Eta tira, epailearen iritzia balio duenez, tantoa Barrokal Perez bikoteak lortu du. Atzera Mailik, herriz ere atzelariari lanak endu nahian. Gaizto jaitxirako pilota Orbegozok, Mailik behar bezala ekarria. Gainera etorri zaio zertxo bait Alejandrari, bien tartera Iturriagak eta gero Lauterditik atzera. Gehiegi arrotu gabe. Ordea Perezek, bien tartera Gaiztoierak.
Alejandrak eraman, berriz ere luze atzera Iturriagak eta ezkerrera baztertua. Azkenerako pilota horrek ez du bat ere erantzunik izango. 5. lortu dute Iturriagak eta Orbegozok. Bosna, hortxe duzue. Bosnako berdinketa markagailura igo arazi duen pilotak da baztertua. Eta berriz ere Urdinen pilota dator kantxara. Sake gaizto, azpi-azpitik joan dena 4 eta 3 laurden ingururaino. Eta erantzunik izan ez duena 6 eta 5 aurretik dira Iturriaga eta Orbegozo. Sakez bigarren tantoa izan du hauxe. Leitzako aurrelari Bizkorrak. Bigarrena ez hirugarrena. Sakez badakigu sarraski handia egin dezakeela Irak egiteko gauza bada eta gaur hasieratik behar du langintza horretan Sakea behar bezala baliatzeak. Ez du aurreko partidan ere adierazi dizuedan legez buruz-buruko partidetan adinako garrantzirik, baina Sakea baztertzeak laguntza bi eman diezazkioke Sake ona egiten duen pilotariari. Batetik erantzuna baldin badu Sake horrek erasorako aukera zeure buruari sortzea Sake bueltan, eta behar bada horretarako premiarik ere ez izatea Saketik, Sakearen ondotik ezpada erantzunik jasotzen. Maik ezkerrean baztertu du bere azkenengo pilotaka da, eta Jerak bere burua lurrera botata jasotzerik ez du izan. Seina beraz, markagailuan partidako 3. berdinketa, orain urrengo 4 eta 5 ere izan ditugu, eta seinako onakoa dugu neurketako 3. markagailuko bat egitea. Sakea luze, 5 tarditik ezkerrez jaso Orbegozok eta Barrokali Sake bueltan sartzeko aukera kitatu ere egin dio. Pilota atze aldera arro bideratzeak Zabalera. Gozatu gabeko pilota Alejandrak. Jerak karri du eta bueltan baita arian ezkerparetan sartu ere oraingoan atzera luze. Bote oso txiki egin dio pilotak Alejandrari, espero baino askoz ere murritzagoa, eta azkenean pilotara iristeko pauso pare baten faltan edo geratuko zen 7 eta 6 markagailuan aurretik dira Iturriaga eta Orbegozo, eta berriz ere Urdinen bi zenbakiduna plazaratuko dute ondorengo tanto honetarako gutxienik. Jerak eta Oianak Alejandrari, Jera Sakera etorri aurretik egindako keinuak aditzera eman duen moduan. Sake gaizto Jerak, erantzunik izan ez duena. Tanto biko zuloa lortu dute. Aurrelari nafarrak eta atzelari gipuzkoarrak hortxe duzue 5 tarditik. Kolpea, Alejandrak pilotari kolpea tira dio nunea, baina kolpea tiratzea ez da aski izan. Pilotak txapa gainerainoko biderik harrapaz ezan, eta markagailuan tanto bizaurretik jarri zaizkiela ikusirik partidako lehen etenaldi askatu duten neurketa hasi eta 13 minutu eta laurdenera Bergararrak eta Santo Domingoarrak. Bat ere botilerorik ez dute aurkian bibikotek. Mairen aita izan zuten igandean aholku emaile Alejandrak eta biek, eta gaur ere ikusleen artean hemen da Felix Barrokal, baita bere ama Jone Santos ere, baina oraingoz ez zaie gerturatu.
Berriz ere badatoz kantxara. Bikoteak atera du sakea. Berak Alejandrak enaman, 2 eta 3 laurdenetik luza jarri du atzean Jerak eta baita Alejandrak berak ere. Barrokal sartuko da, 3 eta laurdenetik atzera, luze. Eta indarra handia emanez pilotari. Botearen ostean jokatu du orain, pilota jaitsi. Jerak eskuinez eraman, eta gero Maik atzera 2 eta laurdenetik. 3 terdira aurrera egiteko beharra izan du hor. Orbegozok askotan geratzen ari baita pilota. Pilota leku honetan arrunta den moduan. Eta gero zabaletik zabalera jokaldi ahalegina egin du Jerak, baina pilota horrek botea zabaleko txapa erdi pintatu horreta zarago egin du. Kamerako irudietatik ere kanpo geratu da, baina ez digu bat ere zalantza izpirek eragin pilotaren puntak. 7 eta 8 berriz ere horrien pilota kantxara, eta hausi izan da Maik sakez lortu duen bigarren tantoa. 8 markagailuan. Venga, Alejandra esan dio Maik lagunari sake ateratzera abiatu aurretik, aupa Jerak berak ere Oianari, eta badator sakera Barrokal. Atera du sakea, gaizto doa ezkerpaletara. Oianak ekarri, sake bueltan aukera garbia izan dezake tanto egiteko Barrokalek, baita dotore probestu ere. Kantxaren ardialdean geratu da. Pilotaren zain eta aukera izan duenean, 1 eta 3 laurden ingurutik zeinen ederto jaitsi duen. 9 eta 7. Aurretik dira markagailuan. Perez eta sakera datorren Barrokal. Moztuta 3 tanto egin ditu, baita beste 2 ere. Sakez, sakera datorren pilotari trebeak. Atzera Barrokalek naita jaitsitakoa Oianak. Ezkerrez indarrandian zioana ekarri Barrokalek, gero saietxetik goiko jarreran jo du pilota atzeratu nahian Jerak. Atzera Barrokalek berak ere azartu ere egintza Oianari, baina dotore atera du Uralako pilotariak. Erriz ere kantxaren erdialdera jaitsi urruntzen Oiana, baina pilotarekiko tartea behar bezala neurtu du. Perezek ere atzera lautarditik sartu da eskuinez Oiana. Barrokali bat ere abagunerik sortu gure izan gabe, honek aukerarik txikiena ere aprobetxatzeko berezko trebetasun handia baitu. Aukera garbi orain Jerarentzat, pilota baztertzen ez baldin bazaio, ezker zeharra Zabal aldera. Prestegoen ordea Barrokal ezkerrera, Orbegozok luze txokoan barrena Barrokalek ezkerrez bitar dira jodu Iturriagak, eta gero atzera 4 eta 4 denera Perezek atzelari aritu da Iturriaga oraintxe artearik eta aurrera pasatzeko aukera izan duen arte Zabalera indarrandian eta bizi Barrokalek, baina baita Zabaleregi ere. Zabaleko arrastoa zarago joan baita. Mairen pilotaka da 9 markagailuan. Eta berriz ere urdinen gogoko pilota izango dugu kantxan. Hauxe izan da partida honetan Mai Barrokalek galdu duen lehen da biziko pilota. Partidako laugarren berdinketa, laugarrenez bosgarren berdinketa utxiko duen tantoa jokoan jarri du Jeraren sakeak. Sake bueltan atzera, luze atzera dator era berean Barrokal ere. Atzelariari
Lankarga arindu nahian atzera Orbegozok. Ies egindakoa Perezek, ezkerrez ongi jaso du Iturriak, orain Orbegozori sardadin egindu dio. Kantxaren erdialdera jaitsi indarrandian, hien tartera Barrokalek. Orbegozok iristeko hastia izan du, berriz ere toki berera gaizto, ezkerpareta harrapatuta gainera. Barrokalen pilotaka da hori, atzera oraingoan Aiek berak ongi eutsi dio. Orbegozok ies egindakoa berriro Alejandrak txokoan bertan da pilota, Barrokalek ere txokora, baina apurka jokoa ezker paretaren jirara bideratu guran ezin sartu orain Barrokalek. Zabalera naita Alejandrak, iristeko denbora eman dio txapagainean jartzeko ere bai Oianari, eta ezker paretan sartu zaio, asko sartu gainera pilota hori Mailiri. Azkenerako bat ere arraposturik gabe geratu den arte. 10-9 markagailuan doi aurretik dira Iturriaga eta Orbegozo, tanto bakarraz aurretik joan ere. Gerakaderako du ondorengo sakea. Sake bizi-bizia, lautarditik Maiek eman dio erantzuna, atzera gero lautik 3 eta 3 laurden ingurura Orbegozok, eta Perezek ere. Alejandrak ies egindako pilota izan du pilotako azkena. Zabalera Barrokalek, naita jera bere tokitik aterarazteko. Txokoko tejada orain Arroxa Marra iristeko denbora eman dio, nola nahi ere Iturriagari, gero zabaldu baina bertan zen egin beharko zuena, egin nahiko zuena sumaturik edo Orbegozo, oraingoan atzera egin du Iturriagak. Orbegozok estaltzen ez zuen lekua kubritu naia, baina berriz ere bakoitzak hartu du bere ohiko lekua. Iturriagak aurrealdea eta Orbegozok atzealdea. Ies egindakoa Perezek, Iturriagak atzera, baita Barrokalek ere zabalaldera jokoa pixkanaka bideratu nahian dejada Arroxa Marra Maiek, ezker zeharro nahierak eraman alere Maiek, beste dejada bat Iturriagak, Perez iritsi da eta hor bien erdira joan da, eta gerak uste izan du behar bada kolpea Orbegozok, Oiana Orbegozok tira behar ziola, baina ez du kontuan hartu Oiana bera baino dezente atzerago zegoela, eta pilota ari segitzea eta pilotari erantzutea berari zegokiola, eta azkenean etxi-etxian kolpea tira dio, gainean jartzeko moduko ez da izan, eta kaskateko handitxo ere hartu du buruaren atzealdean. Minkeinuren bat ere agertu du, baina burua behar bezala mugi dezake eta jarraitzeko bat ere eragozpenik ez du Leitzarrak. 10 markagailuan. Ate deusakea gaizto, aurreko beste sake zenbait legez. Barrokalek atzera 3 eta 4 den ingurura Perezek, Orbegozok eraman, eta Barrokalek jaitsitako pilota hori behar baino gehiago eta behar baino beherago jaitsi du. Txaparen azpialdera joan baitzaio, txaparen beheko ertza jotzetik etzen aparte. Pilotaka da hori, baina ez da gainean izan. Txaperak ondori oztatzen ere lagunduko zizuen moduan. 11 eta 10 lanerdietara 23 minutu eta erdian iritsi dira aurretik, tanto bakarraz doi Iturriaga eta Orbegozo, eta partidari bide honexetatik segituzkero badirudi bukaera arte, lehen partidan lanerdiak osatu ostera arte izan bezala ez duela norabide jakinik hartuko neurketa honek alde bietako
baten ingurura. Iturriaga tantoaren hasieratik saketik bertatik hasita jokoa nahasten eta aurkariak kantxa barrena batetik bestera dantzarazten, mugiarazten. Barrokalek atzera, biterditik irura. Orbegozok jaitsi. Barrokalek pilota baztertu. Eta Orbegozok irutik. Lau eta laurden ingurura zabaleratu, atzeratu eta baita zabaleratu ere. Barrokalek jokaldia dejada ona, txos egin dio pilota hierari eta horrek eraman gaitz bihurtu du Mailen azkenengo dejada hori. Hortxe duzu errepikatuta 11 markagailuan. Ez dio bikote bietako batek ere besteari alde egiten utzi nahi markagailuan. Elkarren gandiko sogertu dira. Tanto bakar batera gehienean bikote biak elkarren gandik eta estu dira gauzak. Txapelketako neurketa baten aurrean garela erakusten digu honek. Hemen puntu guztiak garesti dira. Eta garesti egongo dira hemendik aurrerakoak ere. Bi pareta ona orain Barrokalek indarrandian. Aski zabaleratua. 12. Alejandra Perez entzat eta bientzat 12 eta 11 markagailuan. Hormabikoaren bitartez lehen tantoa izan da. Haiek egin duen hause. Atera du sakea. Bergararrak bote txiki egin dio, txikiagoa. Pilota horreko janari eta gero ezkerzearra indarrandian zabaltzen hasi da Maili, baina azpialdeko lastegirara joan zaio. 12 beraz markagailuan. Maili galdu duen 3. pilota izan da. Azken ura. Zintzurra freskatzera urbildu dira atxeden setera. Sakera etorri aurretik Orbegozo eta biak eta badator. Sakera Leitzako aurrelari artetxua, sake baztertua. Erantzunik izan ez duena, erantzuteko modurik ere ez baitio eman. Sake zital horrek, sakearen zitaltasunak Alejandra Perezi. 13 eta 12, jerak sakez egin duen laugarrena izan da hau. 13 eta 12, doi berriz ere tanto bakarraren aldeaz. Aurretik dira markagailuan Orbegozo eta biak eta beste sake bat erantzunek izango ez duena. 14 eta 12, behar badau eramateko modukoa izan zitekeen. Handikoa baitzen, ezkerpareta handiegirik harrapatu gabea, ezkerpareta handiegirik baino bat ere ezkerparetarik harrapatu gabea, baina ezin izan dio eutxi sake horri. Alejandra Perez gozak aitzabil azken tantoetan partidaren hasieran behar bada hori nabarmenago ikusi dugu Alejandraren jokoan, zenbait pilota doi iritsi dira. Frontisera berak jotako zenbait pilota doi iritsi dira frontisera eta gozatu gabeko batzuk ere izan ditu. Eta azken sake hau ere txapa gainerako indarrik gabe geratu da. Alejandraren eskutik irten eta gero. Bigarren ez etorri dira. Atxeden setera Barrokal eta Perez eta behar bada une kritikoa, partidako une kritikoa izan liteke hau, partidaren hasieratik orain gutxi arte pare-parean ibili baitira bibikoteak elkarrengandik, bi eta hutsa dira markagailuan aurretik Iturriaga eta Orbegozo. Ondotik bat eta biko egin dute Barrokalek eta Perezek, 4 eta 1 jarri dira Iturriaga eta Orbegozo aurretik, ondotik 3 tanto egin dizkiete elkarren segidan urdinek, gorriek urdinei launa jartzeko, 5 eta 4 ere izan dira aurretik, Bergararra eta Errioxarra, 5 egin dute gero Iturriagak eta Orbegozok, 6 ere joan dira, 8 eta 6 bitantoren aldea ere izan dute, Leitzarrak eta Azpeitiarrak, 8 joan dira gero, 9 ere bai, 10 ere bai, 11 ere bai, 12 ere bai, eta
Amabinako bat geroztiko 3 tantoak, amabinakotik 15 eta 12ko honetar arte bitartekoak. Elkarren segidan egin dizkiete urdinek gorriei eta hauxe dute. Partida guztiko tanto alderik nabarmenen aurrez tanto birena ere izan dute. Esan bezala partidaren hasieran partidaren lehen erdian, baina hirukorik orain arte ez dute izan. Eta tanto aldea handiagotu ez dezaten eskatuko zuten partidako bigarren etenaldia Barrokalek eta Perezek. 4-1 zioazela eskatu dute lehen da bizikoa. Tanto aldea bera zenean, 3 tantorena zenean, orain ere gauza bera egin dute partidaren bigarren erdian. Ikusiko dugu honek etekinik baduen Bergararrentzat eta Santo Domingoarrentzat edota gauzek oraintxe bezala jarraitzen duten Iturriagaren eta Orbegozoren mesedetan. Barrena luze eta indarrandian Iturriagak, Orbegozok bien tartera eskuinez sartu da Perez. Pilota usta jarri ezkerparetaren inguruan Iturriagak, Perezek jaso zabalean jokaldia Iturriagak, baina ez ditu kontragantxarekiko tarteak behar bezala neurtu. Pilota horren pumpa Zabaleko txapa zarago joan baitzaio Gerari. 13 eta 15 tanto biko zuloa dute aurrean Barrokalek eta Perezek. Sake ateratzera dator Maili. Atera du sakea Orbegozok eraman. Pilota jaitsi Oianak Barrokalek atzera, baina ez dut uste oso gustura jo duenik. Keinua ere zalantzaren tankerako egin baitu. Atzera 3 tardira Oianak baita atzera xeagotik toki berera. Perezek ere luze Oianak zertxo baita aurre alderago bideratuaz jokoa. Atzera Perezek ere eraman Orbegozo, baina ez din Barrokali sortzeko aukerarik ondu. Luze atzera indarrandian egin ohi duen moduan Mailik eta baztertutako pilota horrek ez du erantzunik izan. Oianak baztertutako pilota horrek ez du erantzunik izan. Oianak baztertuta lortu duen bigarren tantoa izan da hoxe eta horrek 3 tantoko zuloa zabaltzeko aukera eman dio. Gaur elastiko urdina soinean duen bikoteari. Atera du Iturriagak, sotamanoz eraman nahi izan du sakea Barrokalek. Perez deseroso antxian dabilela, sumatuta ari lana arindu nahian. Partidaren hasieratik beste zenbait alditan ere egin nahi izan duen moduan, baina indarrandia zeraman jeraren sakeak eta ezin izan dio erantzun beharko ziokeen moduan ganoraz erantzun. 4 tantoko zuloa beraz markagailuan 17 eta 13. Sake baztertu hau ere aurrekoa bezalaxe inolako erantzunik izan ez duena. 18 eta 13 eta pixkanak ari dira zuloa gero eta handiagoa den honetan aldea zabaltzen eta Gerari da behar bada saketik diferentzia markatzen. Urdinen mesedetan atera du sakea Iturriagak, txostegin du pilotak, baina erantzuteko moduan izan da Alejandra. Txokoan barrena luze Gerak, txostegin dio pilotak Maili, eraman bai, baina botea kanpoan izan da. 19. beraz. Iturriaga Orbegozo bikotearentzat. Iturriaga dator sakea ateratzera. Autorditik eraman Alejandrak.
Ortegozok jaitsi, ezkerrez eraman, pilota zitalura. Barrokalek atzera gero Iturriagak Mailik eraman, baina aukera garbia hierarentzat ez du asmatu. Bejadarekin atzera gero luze-luze Barrokalek, oraingoan aukera garbi etordakioke bien tartera indarrandian eta ezker paretara Gaizto. Orbegozok eraman, bien tartera pilota Gaiztoa Alejandrarena ere, txokoan barrena luze Barrokalek naita jaitsi. Orbegozok txokoan barrena luze lehengo gizan Barrokalek eta gero atzera luze-luze gerri-gerri enetako pilota iru terditik, lau terdi bostera. Alejandrak, Orbegozok eraman, txokoan bertan utzi du. Aurrez utzitakoak baino abiadura asko zere txikiagoarekin Barrokalek, Jerak zabaldu, Arroxko zabaldu alere, edarki jaitsi. Barrokalek Iturriagak eraman, bolea ez du eskuan behar bezala sartu, baina botea gainera etorri zaio pilota egindako bote arrunt kaskarraren ondorioz gainera etorri zaio Jerari eta horrek azken unean eskuz aldarazi behar izan du Jeraren kolpaketa eta ezkerrez jotzeko prestegotetik eskuinez jotzera igaro den denbora tarte aski labur horretan eskuz aldatu eta kolpea egiteko ez du nahikoa tarterik izan. Leitzarrak 14 beraz, bostantorena da orain zuloa. Geraren eta Oianaren alde. Bien tartera orain bote oso txiki egin dio pilotak Oianari berari ere, gero berriz ere toki berera eraman nahi izango zuen jokoa Barrokalek ez dio hori egiten utzi Iturriagak, pilota baztertua Perezek, ederki ekarri alere jauzi eginez Iturriagak berriz ere txoste eginarazi dio pilotari Mailik. Hartara bikote gorriak 15. Tantoa lortzeko 15 eta 19. Eta pixkanaka gauzak aldarazten ari dira. Markagailuan ez ezik, jokoan ere bai Barrokal eta Perez, orain Maisakekin gehiago asmatzeko moduan da. Alejandra ere pixkanaka partidaren amaieran egonagatik ere partidan sartu da eta gehiago gozatzen du hasieran baino gehiago gozatzen duela esango nuke eta horrek bere buruarekiko konfiantzan nik uste aurrera jarraitzeko indarra ematen ariko zaiola. Atzetik bira lau tantoz, baina nik uste orain bestelako joko ari direla erakusten eta aurkariak ere euren menturan ibilarazten ari dira. Txokoan luze jarri du pilota Gaizto Jerak, oraingoan zabalean luze indarrandian, atzetik aurrera badator azkarrasko Barrokal. Kantxaren erdian utzi du pilota Orbegozok, jokoa dera bideratu nahi izan du jokoa Barrokalek eta gero 3 eta 4 lauterdi bostera, pilota luze jarri du atzean Orbegozok, beste behin ere bai elkarran segidan bigarren aldiz. Berezi ies egin dio azken pilotak, txokoan barrena luze Iturriagak baita Barrokalek ere, Jerak pilota zabaldu, berriz ere txokora hanketara Barrokalek Iturriagari, keinu ona orain Bergararrak, Santo Domingo dela kalzadakoak ederki baliatua. Eta Iturriagak ezin eraman atzelari beharrak egiten ari zela. 16 eta 19. Eta hau izan da Alejandrak egin duen lehen da biziko tantoa, atzean eginea hain justu 3 tantora dira aurkarien gandik eta ez dakit ez ote duten garai aproposa Iturriagak eta Orbegozok gorrien joko bolada onari amaiera eman, gorrien joko bolada ona eteten saiatu eta atxeden setera egiteko
etenaldi eskaera baten bidez, orain arte etenaldiei dagokienez bater eskatu gabeak dira Iturriaga eta Orbegozo, bi eskatu dituzte Perezek eta Barrokalek eta Perezek, eta atzetik aurrera datozkiela ikusita, tanto hau egingo balieten ikustea kaso partidak eratzeko moduan izan daitezkeela. Pilota jaitsi du Maiek, Jerak ezkerrez jaso, Zabalera Maiek, eraman Jerak eta txapa gainean doidoi jarri berriz ere Zabalera, eta atzera eta pilota burutzein pasa dio. Maiek Oianari altuera handiegirik eman ez badio ere. 17 eta 19 eta bai, aurkira etortzea erabaki dute Nafarrak eta Gipuzkoarrak. Orain arte partidak zenbakitan eman duena gogorarazteko modu ere badugu, etenaldiari esker Magi Barrokalek tanto sorta handia egin du, moztuta lau, sakez bi eta tejadaz piparetaz eta atzera jota bana, atzera jo duena azkenekoa izan da, 17 eta 19koa eman dien azkenengo tanto hause, atzean tanto bat ere egin du Alejandrak, 3 pilota galdu ditu, Iturriagak 7 ditu egindakoak, sakez 5 eta bana atzean eta moztuta, eta Oianak 2 ditu egindakoak, galdutako beste egindakoak, egindako bat gehiago du barka, galdutako 2 pilota ditu, baina egindako 3, 2 baztertuta eta 3. eta azkena moztuta 41 minutura bidean doa erlojua, 40 minutu eta 42 segundo markatzen du oraintxe kronometroak, eta oraindik ere bide apur bat urratzeko badute, 22. bidean bikote biek. 17 eta 19 markagailuan tanto bira dira Iturriagaren gandik eta Orbegozoren gandik Magi Barrokal eta Alejandra Perez, eta hemendik aurrera bere biziko garrantzia izango du 22. bitarteko tanto bakoitzak. Urdinek behar dute garaipenetik gertuago jarri eta berriz ere lehenbailen sakea berreskuratzeko, eta gorriek hori gertatzerik ez dute gurako. 18. egiteak partidan bete-betean sartuko bailituzke, orain daudena baino gehiago behar bada. Tantoa jokoan da, ikusten hariko zareten legez, atzera luze-luze 3 erditik 3 eta 4 erdi ingurura Orbegozok, Perezek eraman, Orbegozok 3 erditik berriz ere luze-luze, eskarparetan sartua gainera, edarki ekarri du alere Perezek, bien tartera gero indarrantian, eta bizi-bizi Jerak, Barrokalek atzera, eskuin ez eraman Oiana Orbegozok, eratorri zaio pilota Barrokali, kolpea tiratzeko moduan izan baldin bada ere, gero bien tartera jaitsi, Maiek ekarri, ia pasatakoa zen pilota hori, karga badu Jerarenak, baina hau ere gainean jartzea lortu du Alejandrak, berriz ere jaitsi, Maiek ekarri, eta Jerak txokoan goxo utzi nahi izan du pilota, baina erori egin zaio, txapapera joan zaio eta hortxe duzu Jeraren azkenengo utxegitean kasartzea. 18 eta 19, haupa Oiana esan dio Magi sakera etorri aurretik Jerak Oianari, eta ea bada hemendik aurrera nola edo ala tantoa egiteko modurik izaten duten Iturriagak eta Orbegozok. Aspalditxo sartuak baitira zulo beltz sakon batean, argitasunik gabeko zulo batean, tantorik egiterik ez baitute lortzen, horretarako aukera Franco bere buruari tantoetan sortu baldin badizkiete ere. Ies egindako Zabaldera Oianak, Magi bertaraino joan da pilotara emateko eta gero txokoa zaintzeko agindu dio. Ezker eskuaz egindako keinuarekin bikotekideari Alejandra Perez atzera Magi, gainera etorritako pilota nola edo ala gorpuzetik kendu guran, atzera askori gozatuko beko pilota batean Alejandrak, atzetik beharrean bihardu orain Magik, ez du gozatu Iturriagak ere ezkerrean sartu du, nola nahi ere
Eta Alejandrari kanpora joan zaio Garaitxarreko hanka sartzea Errioxarrarena 20-18 hortxe duzue. Hogei eta 18 markagailuan. Tanto bira garaipena. Urdinak laura. Gorriek eta hemendik aurrera berriz ere sakearen abantaiatxoa izango dute eskura. Urdinek pilota aldatu ere egin dute, konturatu ezpaldi naiz ere honek ezagun duenez. Zolan irteera handiagoa baitauka aurrekoarekin jarkatuta. Eta pilota biziago honekin sakeak eman dien alde txiki hori balia dezaketen 21 garrena egiteko Iturriak eta Orbegozok edota kontrara markagailuan tanto batera jartzen zaizkien ostera ere azken aldi honetan hainbeste gerturatu zaizkienean lortu duten bezala Barrokal eta Perez. Bitik ezkertzea Rona barruan da Gerarena Maik bildu eta gero pilota jaisten hasi dauiana. Baina txapapera joan zaio, ez dakit ezote duen gainera pilotak berak bote txiki egin. Barrura egin dio pilota Goianari. Pilotaren boteak bat ere joera ohikorik naturalik hartu ez duen horretan eta kexu zen egindako hankasartzeaz Azpeitiko atzelaria. Maldizioka. 19 eta 20 berriz ere gertu dute markagailuan urdinekin bat egiteko tanto bakarra egin beharko lukete Barrokalek eta Perezek. Oraingoz ez dute hori egiterik lortu ordea. Atzetik pilota Txokoan Barrena luza jarri duen horretan 21 garrena lortu dutelako Iturriagak eta Orbegozok. Hauxe izango da gaurko partidan Gerak aterako duen azkenengo sakea. Atera du. Perezek ongi erantzun dio, ezin izan du Gerak sartu. Irutarditik luze harrotu Orbegozok. Eta hau gainean izan da doi-doi. Azkenengo lauzar arte joan zaiolarik pilota Perezi. Barrokalek ere luze-luze, baita Orbegozok ere. Eroritako pilota frontiserdikoa Perezek eta gero atzera lautardi inguruan pilota jartzeko Orbegozok luze-luze lautik irutardi ingurura Zabalera Alejandrak nahita jotakoa barruan da pilota Gerak ongi bildu du kontragatxatik Txokoan jokaldia Barrokalek bertara abiatu da atzetik azkarrasko Oiana ez du eramatea lortu ordea eta gero tantoa aurkariek egin eta berehala eskuin eskuarekin egindako keinuarekin Gerak adierazi dio Egoitza Arzola txipi epaile jaunari Perezen Zabaleranzko pilota horrek botea ez duela kantxaren mugen barrenean egin kanpoan kontrakantxan baina ez du horren usterik izan epaileak sake gaiztoa orain Maik berriz ere Txokora Gerak eraman eta pilota atzean jarri atzera irutarditik Alaber Perezek eraman eta Mairi sartzeko aukera kendu Oianak Zabalera gero indarrandian Alejandrak Iturriagak atzera baztertuta doa doi-doi iritsi da negarrez frontisera pilota hori Txokora gaizto moztu Gerak Maik eraman eta gero aurre aldetik bat eterditik atzera luze arrotu Oianak eta erantzunik gabe geratu da gero 6. kuadroaren ingurutik pilotaka da hori kameratik kanpo geratu da kasik Perezen kolpetiratzea baina
Zuzenean ere ikusi ahal izan duzuen moduan, ez du erantzunik izan pilotaka da horrek, 22 eta 20 beraz, garaipena majo sufrituta, Larraintzarren Iragan zapatuan bezala, Jera Iturriagak eta Oiana Orbegozok lortu dute gaur hemen sopuertan ere lan handia egin arazi diete, ordea Maili Barrokalek eta Alejandra Perezek eta une askotan partidaren bukaeraldean bereziki deseroso ere sentiarazi dituzte, kantxan jokoz aurkariak baino askoz ere gehiago izan baitira eta horrek zalantzak ere sortuko zizkien partidaren ondarraldean adierazten ari natzaizuen bezala. 22 eta 20koa izan da azken emaitza, Sopuertako jaialdiko bigarren partida honen azken emaitza eta honakoak izan dira partidaren zenbakiak. Maili Barrokalek tanto sorta handi egin du, moztuta 4, sakez beste 2 ere bai eta bana dejadaz biparetaz eta atzera, orotara 10 beraz, orotara 9 beraz, galdutako 4 pilota izan ditu, Alejandrak ere egintako bat izan du, atzean luze jarritako pilota bat hain zuzen ere, eta 4 pilota galdu ditu, behar bada lauredan gozakaitzen partidaren hasieran bukaeran baino askoz ere nabarmenago edo nabarmenago bederen bera izan dugu. Pilotari gutxien gozatu duena, Jerak Mailik baino gutxiago egin ditut, Mailik baino bat gutxiago egin du, 8 orotara, sakez 5, atzean bat eta moztuta beste 2 ere bai, 4 pilota galdu ditu. Atzera Martak, bolea sortu da, ere tantoren bat edo beste lortu du, baztertuta 2 eta bana moztuta, pilota luze jarrita eta atzean, galdutako bakarra izan du, eta ia seitar dira, saio bat handi erakutsi du, eta kontrakantxatik bildu, aleko arrastoa zarago joan baita. Mailiren pilotaka da, bederatzi markaka joan zenbaitunetan Alejandra Perezi. Eta berriz ere, azken emaitza aipatu duzu edanaren eta haritik hanketara jokatu eta maite deseroso sentiarazita Jera Iturriagaren eta Oiana Orbegozoren alde 48 minutu eta 26 segundoan gertatu da hau guztia eta gaurko garaipenarekin moldatu da txapelketako bigarren puntua lortu dute jokatutako 2 partidak irabazi ostean ezkartzea Ratxaparen gain Jerak eta Oianak da ere gero bien tartera jaitsi, Mailik ekarri, ia pasatakoa zen hause beraz. Pilota hori karga badu Jeraren baina orain emanaldiro. Jeraren eta Oianaren alde. Pilotarien gana bien tartera orain bote oso txiki egin dio pilotak Oianari berari ere gero berriz ere toki eta gero aurrera etorri da Olatz, bat eterdibira, baina jokaldia txapapera joan zaio, irutik biterdira hortzu. Egindako bote arrunt kaskarraren ondorioz gainera etorri zaio Jerari eta horrek azken unean pilotaren zain eta aukera izan duenean bat eta 3 laurden ingurutik zeinen ederto jaitsi duen. Lortu bigarrenean ostera bai, biterditik zertxo baita aurrera etorri eta Elkarritxetak 3 minutuz aurretik egiteko gaztigua jaso dugu eta behar bezala neurtu pilota horren pumpa Zabaleko txapa zarago irabazleak 5. lortu. Neskak majo sufrituta baina garaipena lortu duzu ez, zorionak. Bai, eskerrik asko Unai. Hasieratik asko gogortu da partida eta bukaera arte ez dugu jakin balantzak noren aldera egin behar zuen eta azkenean egoskortu da zuek lortu duzue puntua, baina bukaera aldean sufriarazi dizuete, ikaragarri sufriarazi ere. Bai, partidu guztin zeharrez, nik uste gaur gakoa Oianan ganean du dela, kristo partidu botado, oso ongi bili da horatzetik, sekulako konfiantza ematen zin, eta ni aurren berri deseroso ez, ezin jarri zibili naiz, enekin nola hartzun pilota, hor konfiantza galdut pixkoat enekilako hankak ongi hartzen, baina Oiana oso ongi ikusten nun da, segi beharra zen pixkoa lanen da bintzat atea puntu aurrea. Jerak aipatutakoaren ari di Oiana, pilota luzta jarri duzu eta bizkarrera gutxi diozu Alejandrari.
Bueno, parteka ez, nahi bezein beste nuen gozatzen, baina bukaera honetan igual gehiena gozatutena, Alejandrak esku biziko da eta asko luzau dit, eta bilegi biliga pixket parez pare. Hasieran behar bada gozagaitzago ibili da beraz du baino, atzean. Bai, nik uste nahiko hor bazartutako mine egite geniola batik bat ez, baina bestela ondo ibili da. Eta hoxe, bilok ibiligea luzatzen. Bukaera aldera asko hurbildu zaizkizuenean behar bada mamuak ere sendituko zenituzten, gainera etorri zaizkizue, hor maigiren joko hasi baita funtzionatzen erabat. Bai, aurreneko parten hortxe, banakako tantuan aldikin ibiliga erabat, geho bentajatxo hartu dugu hor sake batzuk sartuta Alejandra pixket hor konfiantza gutxixokin zebilelako, eta alde politia geneuken, baina bukaerako behaiek konfiantzakin, da gu partidui eutxitzen lanak. Jera, sakatzaile finbi, izan zarete parez pare gaur hemen eta sakez min handia egin diozue elkarri. Bai, hortantxe igual hobekina ez, saken sartu izkiotela eta mine indiotela saketik, eta kontrara mailik osongi sakatu do, baina oianak osongi errestatu ez, denak atea dizkio, eta horrek asko balio do. Azkenen saketik zuzenen ez baizo sartzen, gero aukera bat geti gelditzen da, eta nik uste gaur aldea hortan egon dela. Txapelketa hasi besterik ez da egin, astebete ere ez da, hasi zela, baina hasiera bikaina eman diozue, 2 partida eta 2 garaipen. Bai, gaur ja 20. Hurbildu ganen hoxe ez, puntu eburun, azkenen garesti ongo die puntu guztik, eta bikin hastea garrantzitsua da, gero beharra ibiliko gai igual, eta guain, bi badauzkeu, horreke konfiantza ematen dio bururi, eta aurrengorakore gogotxu ateatzeko ongi. Bikote gisa ere behar bezala funtzionatu duzu ongi uztartu zarete, gaur ere. Bai, gozaba da ez, oian eta bik kantxan eta kantxatik kanpo oso ongi eramaten ga, bikote bezala, badaki norberak zein behar duen, eta elkarrekin daukon konfiantza horrek nik uste laguntzen dula ez, eta gaur ni juixio ibiliatik, bera ongi ibili da, urrengoan biek gure amanda errexaxio irazi dezakeu. Hemendik aurrera ere lan bera egite izango duzu helburu. Bai, hoi da, detaiek badaude hobetzeko, bik gure lana alikta hauekin egin, eta nik uste biek batea elkarrekin dakiuna jokatzen bikote hona egiten dula guke. Ederki baneskak zorionak eta hurrengo partidera arte. Bale, eskerrik asko nahi. Hau esek Jeraren eta Oianaren hitzak eta badatozkigu Maili eta Alejandra ere. Neskak, pena izango duzue, oso parekatua joan da partida bukaeran arte, baina azkenean hor egin dizuei azkenengo zatian. Bai, hasieran basekin partidu oso horrekuko inola, azkenean Jera eta Oiana bikote moan oso indartsuak dira. Eta, basekin lan askoin beharko ginoala partidu aurrera ateratzeko. Eta, ni uste hasieran partidu oso gorra izan dela hasieratik, gero igual bukaralian junin dozkue hor Alejandra nik uste saketik hor baten sartu gautzela. Ni saiatu naiz laguntzen, eta, gero bukaeran hor parekauta junga, hurbildu ga, baina, ezin izan da. Sakez min handia egin diozu elkarri Jerak eta biok. Bai, nik uste dut saketik, gaur gehienak Oianak eraman dozta, Oianak meritua bai da, sake asko eraman dozta eta oso saiak. Eta Jera be sakeakin oso ondo bilia, asko sartu dut Alejandra, baina, hau hasi ez da egin bakarrik eta segitzea tokatzen da. Eta Maili, lehengo igandean bezala, gaur ere ikusi duguzuk hartu duzula bikotearen erantzukizuna, eta Alejandrari askotan lagundu diozu. Bai, azkenan bikote asko gustatzen laguntzia, baina, bera be atzean segurtasuna ematen dozta, baina, ni beti laguntzeko prest nago, eta, nik behintzat gustora indako parteakin, nik uste oso gogorra izan dela, eta saliak oso gustoak gelitzu dela. Alejandra, en la primera parte del partido te hemos visto con más dificultades para gozar la pelota. Que no te escucha. En la primera parte del partido te hemos visto con más dificultades para gozar la pelota. Sí, a ver, la verdad que es que este partido no he estado ni cómoda ni he estado metida, más que nada, pues, no sé, me ha costado mucho entrar, luego ha habido una parte así como que he estado más centrada, que he entrado, luego otra vez con la zurda, que es que, no sé, no he ido confiada ni nada, estaba yo totalmente fuera del partido y no. La fuerte defensa de Oiana tampoco ayudará. Pues que, madre mía, juega un montón, Bastilla hay una rabia en el choco y todo, pero sí, la verdad que unas rivales muy fuertes y pues hoy el día que encima que no ha acompañado. Aún así, al final del partido has podido hacer un tanto en la zaga. Bueno,
A ver, no, sí. Es que también mi compañera hoy estaba a tope, bueno, como siempre, y ha gozado como siempre. Yo la verdad que, pues bueno. Esto no ha hecho nada más que comenzar, segundo partido, pero con el punto y con las buenas sensaciones que habéis dado hoy, os tendréis que quedar de aquí en adelante también, tendréis opciones para hacerlo mejor y para sacar más puntos, lógicamente. Claro, aquí esto acaba de empezar y vamos a ir a tope, y los demás días entrenaremos más y más seguridad y todo mejor. Edarto, eskerrik asko neska. Gracias. Hauexek galtzaien hitzak gustura behar dut egindako lanarekin, 20an geratu dira eta lan handi egin dute garaipena lortzeko adina tanto horrek eman ez baldin badizki ere. Hauxe beraz, gaurko Sopuertako jaialdiak eman duena, pilotazaleok lehen partida aski estua izan da eta bukaeran arte ere ez dugu partidaren norabide garbirik ikusteko aukerarik izan, azkenerako Maite Ruiz de Larramendiren eta Olatz Ruiz de Larramendiren alde egin du balantzak 16 geroztik, 22 eta 17 lortu dute garaipena Eulate Arbiek eta bigarren honetan ere antzeko zerbait ikusi dugula esan genezake. Partidaren bukaeraldera susperralditxoa izan dute, susperraldi positibo eta emankorra izan dute Barrokalek eta Perezek, baina 22 eta 20 garaipenaren ateetan geratu dira lan handia egin eta aurkariei eginarazi eta gero. Hauxe beraz, gaurko jaialdiak eman duena esan bezala eta hemendik aurrera agendak dakarkiguna zera dugu. Atxeden labur bat lehen da bizi Erregenetan, asteburu honetan ez da beste jaialdirik izango, Erregenetan ere ez, eta Eguberrietako oporralditxoa amaitu ostean, datorren astean izango gara berriz ere Pinagako txapelketa honekin hilaren 10ean larun bat arratsaldeko 6etatik aurrera Olaberriatik Pinagako txapelketa nagusiko beste jaialdi eder batekin eta okerrez pagara. Asteburu horretan bertan ere igande eguerdiz izango da beste jaialdi bat, oraindik zehaztu gabeko pilota plazan. Nola nahi ere, horren berri ohiko guneetan izango duzue berrian eta Ados Pilotaren sareetan hain zuzen ere. Besterik ez beraz gaurko Sopuertatik pilota zaleok plazer baduzue, bihar 8 izango dugu berriz Olaberriko udal pilota legutik, elkarren berri. Ordura arte, arratsaldeon ondo izan. Olatze gatzera Martak, boleat sartu da Maite ezkertzea arrona eta indartsua Maiteri hanketara etorri zaiona. Eta era bat eterditik 6 erdira, ia 6 erdira. Baina dotore